pixatzen duen honek. Kaixo! Azkenean, hemen nago, etorri naiz. Egon, Mari Domingirekin egon naiz. Baserrian, ikatza egiten, egurra mozten, lanak egiten, baina azkenean, atera naiz eta heldu naiz. Aurten ezin izan naiz etorri zuek zaudetenean, eta horregatik gabaz etorri behar izan naiz. Napo astoarekin. Momentu baten galdu egin gara, baina lortu dut. Hemen daude zuen opariak. Txorompio eta txorompiak jaso dituzte zuen gutunak. Eta 24 gauean, zuen etxeetara joango naiz eramatera, guztiak eramatera. Ikusi dut aurten oso ondo portatu zaretela. Etxean egon behar izan zarete egun asko eta oso txintxoak izan zarete. Beraz, biba zuek! Gainera, dantza asko egin dugu Mari Domingik eta nik zuen abestiekin. Napo astoak ere bai, asko gustatu zaizkigu. Oso ondo egin duzue, gora zuek! Agur! Ole olentzero, ole olentzero, ole olentzero, ole olentzero, ole olentzero. Agur!